Fisio nuklearra desintegrazio erradioaktibo mota bat bada ere, artifizialki eragindakoa da energia ekoizpenaren ikuspekitik fisio motarik garrantzitsuena. fisioaren eragilea, neutroia, protoia, alfa partikula edo gamma erradioazioa izan daiteke eta prozesua hitz gutxitan onelako xea da. Delako partikula edo erradioazioak nukleo astuna jo, honek xurgatu eta eratzen den egitura berria ez egon korra izaki, tamaina bertsuko bi zatitan banatzen da. Askatu berriko neutroiak beste nukleo batzuen fisioa eragiteko gai badira, erreakzioak bere burua elikatzen du eta ondorioz erreakzio segida edo kate erreakzioa gerta daiteke. Askatzen diren neutroietatik fisioa eragiteko gai izan daitezkeenak, nolabait kontrolatuz, bere burua iraunarazten duen abiadura jakineko kate erreakzioa lor daiteke. Hori gertatzen denean, erreakzioa kritikoa dela esaten da. Erreakzioa kritikoa izateko, gelditzen den neutroi kopuruak fisioa eragiteko behar den kopuruaren berdina behar du izan. Neutroi gehiago badago, erreakzioa superkritikoa da eta kontrolatu ezean, nukleoak oso denbora laburrean fisiona daitezke eta askatzen den energia hain da haundia, ezen estanda gerta baitaiteke. Kritiko tasunetik behera berriz, kate erreakzioa ezin da mantendu eta gelditu egiten da. Azaldu berri ditugun gertakarietan du oinarri fisio-energia nuklearrak dela kontroli gabe lehergailu nuklearrak egiteko, dela modu kontrolatuan energia erabilgarria lortzeko helburuz eraikitzen diren zentral nuklearretan. Fisio zatien energia zinetikoa da, baina bereala bero bihurtzen da fisio zatien igidura oztopatuta dagoelako. Fisiotik sortutako produktuak oso izaten dira erradioaktiboak. Erdibizitza luzeko produktu erradioaktiboek iraun egiten dute luzaro, eta energia nuklearraren arazo handienetakoa dakarte berekin. Ondakin erradioaktiboena hain zuzen ere. Uranio berreun da hogeita mabostaren fisioan nukleoak neutroi geldoa surgatzen du, eta oso egoera kitzikatuan dagoen uranio berreun hogeita amasei nukleoa eratzen da. Nukleo hori da, eta ez uranio berreun hogeita amabost delakoa, zinez zatitzen dena.